Atzalde ondanoi. Eta ongi etorriak izan zaitxestela gaurko hitzaldi honetara. Gizakixok badaukagu danan erdigunean garela pentsatzeko joera bat, munduan erdigunean bizigalakoan gainontzekoak periferiara kondenatzen ditugu, eta egozentrismo iluso horrek inkluso unibertsuaren erdigunean bekokatzen gaitu. Baina zerura behitzia nahikoa da konturatzeko ez gala erdigunea ez da gutxe euripez. Danan partega, bai, baina ez ga dana. Asko ga eta aldi berian isa zebez. Eklipsiak edertasun handiko gertaerak izatiaz gain, zientziaren aurrerapenean zeresan handixa izan daben gertaerak izan die. Historixan ziar, eklipsiak miresmena, jakinmina eta bilurrabe sortu izan dabe. Gizakixok zeruan ikusten ginoana asaltzeko, istorioak, sinismenak, mituak eraiki ginu zen lehengo. Eta beldur horren onduan jakinmina be sortu zen. Eta jakinmin horrek galderak eitxera, behatzera eta astertzera bultzatu gintzuan. Hola, eklipsiek ez dabe bakarrik itzala ekarri. Paradogikoki argi berrixape ekarri dituzte. Unibertsua eta geure burua hobeto ulertzeko bidean. Horregatik gaur ez ga bakarrik eklipsiez hitz egitzeko bildu. Ezagutza, bilatzeko gizakixok daukagun grinaz behar itxuko ga. Eklipsiak eta asmakizunak eguzkiaren itzalean izenburupean datorren hitzaldi honek aukera emango dozku fenomeno honen atzian dagon zientzia ezagutzeko eta aldi berian abuztuan izango dugun gertaera berezixari begira jartzeko. Badakizue laboratorion museuaren xedia zientziaren zabalkundia dala. Eta olako ekimenen bidez aukera paregabiak eskaintzen dozkula horretarako. Eta gainera beti bidelagun ezinobiak izaten ditugula albuan. Gaurkoan eskerrak emon nahi dotzat laboratorion museoko lantaldiari, eskerrak baitza Kutxa Fundazioari, Donostiako International Physics Centerri eta zelanez Mikel Falxa astrofizikariari hau dana posible itxeagatik. Eskerrik asko danoi, eta oin Kutxa Fundazioko kidedan Larraitz Etxeberriari emongo dotzat hitza. Disfrutau daigun. Kaixo, atxaldeon. Ongi etorri, bai Kutxa Fundazioan izenean, eta baita DIPC-ren izenean, eklipsiak eta asmakizunak hitzaldi ziklotxo ontara, ziklotxo esaten dut, aurreko astean Irunen izan ginen, ez Mikel, bere lankide batek egin zuen saioan, Oiaso Museoan, eta hementxe gaude gaur, eta plazerra da ez, elkarlan hau DIPC-rekin batera, eta laboratoriumekin batera ere egitea, ez? Azkenean, elkarlanean aritzeak laguntzen digu edo indarra ematen digu ez, jarduna zabaltzeko eta jardun horri bultzatzeko ez. Eta, hortan laguntzen digu zientziaren gizarteratzean gabiltzan guztioi. Eta, elkarlan hau ere bultzatzeko sortu dain zuzen ere Eusko Jaurlaritzaren jakindari ekimena, aurten eklipsen inguruan aritzen dena, eta ziklotxo hau ere ekimen horretan txertatu edo kokatu dugu aurtengoan. Pixkat kokatzeko, Kutxa Fundazioaren propositoa da Gipuzkoa bidezkoago, ikasiago, sortzaileago eta jasangarriagoa lortzeko ekimenak sustatzea eta babestea, ez? Alegia, Gipuzkoako eraldaketaren eragile aktibo izan nahi du eta. Eta, gure propositoan Gipuzkoa behin eta berriro ateratzen den horretan, ez? Gipuzkoako txoko desberdinetan eta desberdinetatik ezagutza banatzea da helburu eta horrexegatik gaude gaur ere hemen. Kutxa Fundazioan 4 lanildo daude, baina horietako bat ezagutza biziz izendatu dugu, ez? Eta azken finean ezagutza eskuratzetik, ezagutza ez baian jartzetik, jakinmin horretatik, ez? Pentsamendu kritikoa sustatzetik eta disiplinartekotasunetik mugitu nahi dugu ezagutza horren lortze hori. Eta, Ainoak esan duen bezala, ez? Jakinminetik ari garela, eklipseek eta zeruak eta astroek zer erakutsi nahiko diguten edo, jakinmin hori ere badugu. Eta, jakinminaren bidai honetan, gaurkoan, ez? Mikel Falxak egingo ditu gidalanak, bera astrofizikaria da, eta aurten hasi da DIPC-en lanean, maiatzean hasi zinen, ezta? Beraz, iritsi berria da.
Orain esango dudana, saiatuko naiz ondo esaten, bale? Berak, Pulsar Taiminarrei elkarlan europararen kidea da, edo kide izan da, ez? Eta kide izanik 2023an aurkikuntza batean parte hartu zuen. Hain zuzen ere, unibertsoan zulo beltz supermasiboen sistema bitarrek emititzen dituzten gravitazio uinen ondo estokastikoaren aurkikuntzan. Ba, ez? Bale. Azken finean, pultsarren sinkronizazio temporalen teknikak erabiliz identifikatu zuten, eta, bueno, elkarlan handia izan da, bai, ez da, nazioarteko elkarlan desberdinen ondorioz publikatutako eta lortutako emaitzak. Baigorrikoa da Mikel, Ipar Euskal Herrikoa, eta Parisko behatokian egin zuen bere astrofisika karrera, eta Parisko astropartikula eta kosmologia laborategian lortu zuen bere doktoregoa. Gero Paris eta Orleans artean ingurumenaren eta espazioaren fisika eta kimika laborategian urtebetez ikerketan ibili ostean, Italiara joan zen, bertako Milano Bicocako astrofisika departamentuan lan egiteko. Eta hortik, onaxe, Donostia International Physics Centerera iritsi da, eta gaur zehazki, Bergarara, hegoaldean emango duen lehen hitzaldia ematera, ez da? Hori da, Venga, animo eskerrik asko. Esker. Beraz, entzuten da untsa ba? Bikain. Beraz, mil esker antolatzaileak ere gomitaturik eta mil esker zuer ere unat jinik. Beraz, erranduen bezala ni Mikel Faltzaniz eta hasiniz lanean astrofizikari bezala DIP-zen, Donostian duela hilabete bat bakarrik. Beraz, badakizien bezala, abuztuak hamabian, guk agorila erten dugu iparaldean, mainan abuztuak gauza bera. Uste dut zonbait aldiz erraiten dut ala hitzaldean, agorila, beraz, hoi erraiten dautziet. Beraz, agorilaen hamabian izan da eklipse oso bat, hemen eskolegitik pastuko dena, eta beraz, interesgarria da, elgarrekin ikertzia, fenomeno hori ez baita asko pasatzen, asko gertatzen. Eta beraz, hasteko nik bakarrik erakutsi nahinin nola interpretatia zen eklipse bat, beraz munduan zehar, alta kontinente desberdinak eta historio desberdinak, bazituzten ipuin batzuk, beraz mitologian, eta esplikatzeko eklipseak zertziren. Beraz, baginin, Ego Ameriketan aztekek uste zuten beren jaguar jenkoa, beraz, Tepeyolotl, hasten zela beti iguzkiari mehatxu egiten, eta osoki irentziko zila erten zin. Gero hindu mitologian behaz indian, grahana, behaz eklipse sanskritez egan nahi du grahana, eta uste zuten beren rahu jeinkoak iguzkia jan nahi zilaik eklipse bat gertatzen zela. Gauza bera eskandinaviak mitologian Fenrirotsoak, behaz abere mitologiko bat, eta eguzkia jan nahi zila, uste zuten, beraz, nik bakarrik uste dut egingarria dela, zenta dene batuzte jeinko biziki gozetiak, eta denak iguzkia jan nahi dutela. Guai badakigu ez dela arrasala, zeren eta astronomia garatu da, mendez mende, lehen aztarnak Txinan atsemaiten dira, zaharrenak, behaz, Kristo aurreko 1550 urtetik. Gero Babiloniak astronomek ere bazuten beren astronomia, eta ulertu zuten planeten mugimendua. Beraz, ulertu zuten, bazela desberdintasun bat, izarrak eta planeten artean. Eta grekoek ere, Grezia antikoan, bazakiten ere desberdintasun hori bazela. Zeren eta ikusten delaik, begiratzen delaik zerua. Agerida badirela obiektu behaz dirdiratsu izarrak finkoak direnak eta beste batzu mugimenduan direnak. Etimologikoki ere greziarez planetez aster egan nahi du izarrak mugimendian. Behaz, aster izar eta planetez beraz mugimenduan. Eta beraz, uste zuten ere Lurra unibertsoaren zentroan zela. Beraz, ikusten duzien bezala, hemen, irudi hortan, da irudi bat, marrazki bat, modelo horren marrazki bat, erakusteko uste zutela, beraz, sistema geozentriko bat zela, Lurra unibertsoaren zentroan,
gero bazituzten esfera zeleste batzuk horren inguruan, nun planetak mugitzen ziren, eta bazen azken esfera, hor, kanpoan, finkoa zena, etzena mugitzen, eta hor, izarrak egiten ziren. Eta hola esplikatzen zuten desberdintasun hori, izarrak eta planeten artekoak. Eta zenako hori erakusten dauziet, eta modelo hori, pentsazazie beraz, garatu sortu zen, Aristotek sortu zen, eta Ptolemek hobetu zen, beraz, hor dila Kristo hirugarren mendean, deia, hortaz mintzo zen. Eta nagusi egonda modelo hori, Europan ere, 16. mendea arte. Beraz, 16. mendea arte, beraz, luzaz egonda nagusi, alta, bon, guai badakigu ez dela arrasala, errandutan bezala. Beraz, nola beraz, garatu dugu gure jakintza, hori buruz, zenta 17. mendean lehen teleskopioak sortu ziren. Eta bereziki Galileok baliatu zitin behatzeko planeten eta ohartu zen planetek ere bazituztela beren berezitasun morfologikoak. Erran nahi baita, adibidez, begiratzen zilaik hilargiaen gainean ikusten dira kratere hainitz, ez direnak ikusten begi hutsez. Beraz, hori hasteko, Galileok ikusi zin planetak ez zirela izarrak bezala, alta mugitzen, baina ez dira gauza bera. Gero, Kopernikusek proposatu zin eta onartia izan zen garaian modelo heliozentriko bat, beraz, planetak eguzkiaren inguruan, orbitan. Johannes Keplerek formalizatu zin planeten mugimendu hori, eta azkenean Isaac Newtonek sortu zin bere gravitazio lege unibertsala, eta beraz, osagai horiek kombinatuz, emaiten du eguzki sistemaren modeloa, hemen ikusten duzuena. Beraz, hor eguzkia, planetak, eta hor bauzia animazio bat erakusteko planeten orbita, eta beste gauza bat, ere, lehen teleskopioak olakoak ziren, beraz, zinez gauza tipi batzu, ez dira gaur egungo teleskopio lodi-lodiak ikusten direnak. Beraz, gauza interesgarri bat, ere, da planeta horiek kasik, gutxi gora bera, planoan ari direla itzulika, beraz, orbitan. Eta plano hori deitzen da plano ekliptikoa. Beraz, zehazki, ez da planeten planoa, baina baizik eta lujaren, orbitaren planoa. Beraz, bautzielaik iguzki eta lur sistema, lurra da iguzkiaren inguruan orbitan, eta plano hori, beraz, plano hori zehazten du, lujaren orbitak. Eta interesgarria da ikustea ere beste planetek gutxi gora bera plano hori segitzen dutela. Eta hor ikusten duzie ere sateliteak, ez dakituntza ikusten denez, hemen ikusten duzie planeta bakotsak baduela bere sateliteak ere. Eta gure satelitea, gau guziz ikusten duzie, uste dute eskolegien ez da beti hala, beti euria ari baitu, baina hor, bauzi, behaz, iguzkia eta luja, beraz lujak 365 egunez egiten du itzuli oso bat, hau da urtearen definizioa, eta ilargiak lujaren itzuli oso bat egiten du 29 egunez, eta horrek zehazten du ilargi faseen periodoa. Ikusten duzien bezala, hor, zendako baditugu ilargi faseak, biziki erresa da esplikatzea, hola, da bakarrik, beraz, baduzie sistema hori, lur, ilargi, eguzki. Beraz, ardatz hori definitzen du, beraz, bere orbitan ilargia hemen delaik, eguzkia bere atzean egonen da. Beraz, pentsatu behar duzie ilargia ispilu borobila bat bezala, eta eguzkiaren argia islatzen du. Beraz, atzean delaik, eguzkia atzean delaik, ez du ezer islatzen. Mugitzen delaik bere orbitan, geho eta gehiago islatzen aldu eguzkiaren argia, eta hor, ilargi betea badugu, beste zentzuan delaik, alderantziz delaik. Beraz, ilargiaren orbitak ere esplikatzen du ilargi fasea.
hori, bon, ez dakit martxatuko den. Prestatu dut, bikain, hori. Bon, prestatu dauziet simulazio tipi bat. Zenta, guai, eklipsiak mentzionatuko ditugu. Eta esplikatzeko, bada berezitasun bat ilargiaren orbitan. Eta hor ikusten uzi, beraz, esplikatu dutan bezala, dauze lurra, ilargia lurraen inguruan nahi dena orbitan, eta lurra eguzkiaren inguruan orbitan. Hor, gainekaldian, hemen bauzie eguzkiaren irudi bat, lurretik ikusia, eta bauzie ilargiaren itzala pasatzen dena. Beraz, adi bakotxak, badu bere eklipsia, beraz, itzuli bakotxak, egiten du bere eklipsia. Baina badakigu ez dela arras, hala. Guk ez ditugu eklipseik ikusten hilabete guziz. Alta, hori begiratu, ziduridu hilabete guziz, pasatu behar direla eklipsiak. Eta zendako ez ditugu hain usu ikusten. Erreski, inklinazio bat baitu. Hala, ekliptikoari konparatuz, ilargiaren orbitak inklinazio bat badu. Eta ondorioz, ikusten duzie hilabete guziz, ez direla gertatzen al eklipsiak. Beraz, horrek esplikatzen du, eta guai neurtia izan da biziki untsa, baina horrek esplikatzen du zendako ez dira hilabete guziz pasatzen eklipsiak. Eta hor ikusiko duzie, normalki eklipse partzialat ukainen dugu, hala. Ikusten? Beraz, hor, ikusten da eklipse bat gertatzen dela, bakarrik ardatzori eta ardatzori gurutzatzen direlaik. Eta hori, bakarrik gertatzen da 2 aldiz urtean, beraz 6 hilabete guziz. Ez urte guziz, ez hilabete guziz, baina urte erdi guziz. Eta, beste gauza bat ere, guai esplikatzen du zendako ilargi fase horik, ilargi bete fasean, ilargia ere dena dirdiratsua zen eta iguzkiaren argia untsa islatzen zin, zeren eta inklinazio hori esker, ez da, eklipsea pastuko da, 2 segundu, beraz ikusten duzi, ez dela pasatzen, bi ardatzak ez direla gurutzatzen, beraz, untsa islatzen aldu lujaren atzean delaik, untsa islatzen du eguzkiaren argia lujaren itzala hartu gabe. Bon, hori berriz. Badua, egon. Uste dut. Hemen. Hori. Bon. Beraz, laburtzeko hemen, esplikatu dutan bezala, bauzie plano ekliptikoa. Plano ekliptiko hortan lujaren orbita mugitzen da. Eta ilargiaren orbitak, beraz, badu angulu bat ekliptikoari konparatuz. Eta bakarrik nodoak gurutzatzen direlaik, beraz, ardatzori eta ardatzori gurutzatzen direlaik, hor eklipsiak ukaiten al ditugu. Eta hori gertatzen da 2 aldiz urtean. Guai. Eklipse motak, beraz badira eklipse mota desberdinak. Hene simulazioa biziki erresa zen, errestu dut pistat, simplea zen, ez baitut konduan hartu, ilargiaren orbita ez dela zirkulu perfektu bat. Egan nahi baita, eliptikoa da. Hemen, adibidez, ikusten duzi, ilargia mugitzen delaik lujaren inguruan, hemen hurbilago izan da, eta hemen urrunago. Eta horrek badu ondorio importante bat eklipseen dako. Ikusten duzien bezala, hemen bauzie eklipse konfigurazio bat, beraz, iguzkia, ilargia eta lurra. Ilargia sobera urruna balin bada,
ez du hemen kono hori, behaz umbra deitzen dena, behaz obiektu batek itzala egiten dilaik, itzalpian den objektuak ikusiko ditu bi zona, behaz, hau da itzal argi bat erran dezaun, eta hau da itzala, behaz, eklipse oso baten ukaiteko zona hortan izan behar gira, umbra zonan, eta beraz, sobera urguna delaik, kono horrek ez du lurra lortzen, beraz ez ditugu eklipse totalik ukanen. Mainan, hola delaik, hor bai umbrak lurra lortzen du, eta umbra horrek sortuko du lurraren gainean eklipse oso bat. Hola delaik, ukanen dugu, perfektuki lerrokatzen direlaik, beraz, eguzkia lurra eta eguzkia ilargia eta lurra, perfektuki lerrokatzen dilaik, zeruan ilargia ez da aski haundia izanen. Eta beraz, ukanen duguna da eraztun eklipse bat. Ez baitu osoki gordetuko eta eklipse oso baten ukaiteko ilargia bere puntu hurbilean izan behar da bere orbitan. Hor, ze gehiago izan nahi nin. Bai, gauza sortzea dugula ere, zenta eguzkia eta ilargia biak ber izaria, eguzkiak eta ilargiak ber izaria baute zeruan. Beraz, neurtzen bali mauzie eguzkiaren izaria eta ilargiaen izaria begi hutsez, ez duze einen eguzkiaekin, baina ikusten alduzie, ber izaria dutela eta guretako xantza handi bat da, sorte handi bat da, zenta horrek permititzen du eklipseen ukaitea. Eklipse baten ukaiteko ber izariko obiektuak behar ditugu. Eta hor ikusten duzie, beraz, hain hurbil dira izariak, pixkat urruntzen delaik ilargia, bakarrik eraztun eklipseak ikusten ditugu. Beraz, errandutan bezala, 6 hilabete guziz, eklipseak ikusten dira lurrean. Beraz, guria, hamabikoa, hemen da, eta ondokoa da, gertatuko dena. Baina, ikusten duzi, 6 hilabeten burean, beste eklipse bat izain dela, eta eraztun eklipse bat izain dela. Beraz, ondoko 3 eklipse totalak izen dira 2027an eta 2028an. Ipar Afrikatik pastuko dena, 27koa, eta Australian pasatuko dena, 2028koa. Baina ikusten duzie, beraz, gertakari aski arraroa dela, eklipse total baten ukaitea, eta gainera EH-tik pasatzen dena, eskolegitik pasatzen dena. Beraz, ikusten duzen bezala, gehiago gertatzen dira partzialak eta eraztun eklipseak. Beraz, baliatu behar da mementu hori. Usteut joan den aldikotz, noizen eklipse totalat Espainiain iparraldean eta eskolegian, usteut gertatu dela 1860an. Ez ditut gauza faltsuak eran nahi, baina alere. Usteut hori dela. Guai. Ene simulazioak biziki simplifikatuak ziren. Egiazko distantziak ez dira bate halakoak. Eta ikusten duzen bezala, hau da lurra, hau da ilargia, eta 384.000 kilometroko distantze tartea baute. Eta behaz biziki zaila da marrazki batean untsa errespetatzea eskala hori. Eta lur eguzki distantzia 150 milioi kilometrokoa da. Beraz, biziki zaila da marrazki batean untsa erakustea hori. Beaz, hor ikusten duzie, lur eguzki distantzia, lur ilargi distantzia, baino 380 aldiz handio dela. Beraz, guk beti gure simulazioetan, ala irakusteko, erreso da atxikitzea distantzia tipi-tipia, baina egiazko distantziak zinez biziki luziak dira, eta horrek badu ondorio bat ere eklipsen frekuentzian, eta sortzen duen
itzalean ere. Guai, zendako ez, erakutsiko dautziet ere, egiazko bideo bat, behaz, eklipse baten bideo bat. Meixi baitu eta hori ikusiko baituzie, zonbait egunen buruan. Beraz, zinez, ikusiko duzie, gaua dela, gaua heldu dela, pasatzen delaik, eta osoki gordetzen du eguzkia, eta eguzkiaren argi osoa gordetzen du. Bai, ikusten dena inguruan hor, eguzkiaren koroa deitzen da, beraz kasik eguzkiaren atmosfera. Eta bai, berriz eguna. Beraz, hori ikusiko duzi, ez dakit nun, bergaran hasteko iduridu ez dela pasatuko. Doi-doia pastuko da, unkituko du, baina une ustez pixkat joan beharko duzie hegoaldeat, kilometro batzu, eta han ikusiko duzie eklipse osoa. Hau da mapa, beraz, leku nagusia Burgosen eta Leonen han izan dira leku gordetuenak, beraz, ilunenak. Zenta han izanen da minutu bat eta 40 segunduko eklipsia. Beraz, itzalak gordetuko du, ilargia gordetuko du eguzkiaren argia, minutu bat eta 40 segunduz. Hemen, ikusten duzu, hemen doi-doia basten dela eskolegitik, beraz, eklipse totalak, eklipse osoak ukanen ditu eskolegian, baina aski laburrak izain dira. Uste dut, luzeena Gasteizetik pastuko dela eta minutu bat baino gehiago iraunen dela. Bilbon adibidez bakarrik 30 segundukoa izan da. Hala, bauzie animazio bat, ikusten duzi umbra eta penumbra. Eta hor ikusiko duzi, azken bentean, xup, umbra hori eskolegitik pasten da. Eta ikusten duzi, beraz, eklipse partziala erresago dela ikustea, baina eklipse totala da zinez titia puntu beltz tipi hori, nun pasten den eklipse totala bada. Beraz, zinez berriz, sorte handia badugu, hemendik pastuko baita. Gero, hor bauzi, eskolegien mapan, nik ezagri du baigorrirez, eta antzi zuten hemen mapan. Gero bergara hemen zizte, gehitu ziustet, erakusteko, ez da doia da partzial lekoan izan zizte, baina hor, piskat egoaldia joiten bat zizte, normalki ikusiko duzie. 30 segunduko eklipsia. Zeren eta iduridu, ez da eklipse partziala bat begiratzen delaik eta eklipse oso bat begiratzen delaik, zinez bada desberdintasun bat. Eta eguzkia hain indartsua baita, euneko latanoita bederatzi, euneko larogeita hemeretzi, barkatu da, ateako da, larogeita hemeretziko argiak ez da aski, eklipsea, barkatu, ez da aski iguzkiaren argia gordetzeko, zenta iguzkiaren argia biziki indartsua da. Eta beste fenomeno bat ikusiko duguna, da ilargi eklipsea, beraz, eguzki eklipsea bezala, beraz, ilargiak eguzkiaren argia gordetzen dilaik, beste zentzuan delaik, beste fasian, gauza bera gertatzen alda, beraz, ilargi bete baten ordez, ukanen dugu ilargi eklipse bat, zeren eta eguzkiak bere argia sortzen du, eta hoai lurrak egiten dako itzala ilargiari. Eta beraz, hori ikusiko duzi, agorrilain 28an, hamabiren eklipsiari segituz, beraz, zeren eta fenomeno naturala da ere, ilargiak segituko baitu bere orbita, eta azken mementean izanen da berkonfigurazioa baina alderantziz, hor lerrokatiak beraz iguzkia lurra eta ilargia, eta lurrak eginen dako ilargiari itzala. Eta ikusten duzi ere, badela efektu polit hori, gorri-gorria egiten dela, alako mementu batean, gorri-gorria egiten da ilargia. Eta zendako, efektu hori izek egun guziz ikusten duzi,
zenta deitzen da Rayleigh scattering inglesez, beraz, Rayleigh difusioa, eta zendako gertatzen da. Beraz, badakizie eguzkiak sortzen dira argi xuria. Eta argi xuria beresten aldela espektro batean, beraz, urdina, ubela, urdina, berdia, beraz, hortzadararen koloreak. Eta kolore bakotsak badu interakzio desberdin bat lurraren atmosferarekin. Eta bereziki, dependitzen du, atmosfera kapain izaria, zeharkatu berdina, kolore desberdinak desberdinki interakzionatuko dute. Beraz, zenituan delaik eguzkia pasatu behar du atmosfera kapa labur bat, eta hor bakarrik kolore urdinak interakzionatzen du asko. Eta hartako gure zerua urdina da, zenta urdina hedatzen da zeru osorat, eta horrek emaiten dako gure zeruari kolore urdina. Baina gero, angulua kanbiatzen delaik, zenta lurra itzultzen da eta eguna pasatzen da, eta eguzkia horizontea joaiten da, gure biztaz, hemendik. Eta pasatzen dena da, beraz, atmosfera kapa, zeharkatu berdinak, eguzkiaren ardiak, luzeo da, eta horren ondorioz, gertatzen dena da, urdina ez dela gehiago pasatzen, eta bakarrik uzten du pasatzen kolore gorriak, eta hartako iluna barran, ala eguzki sartze bat ikusten delaik, zeruak kolore gorri bat hartzen du. Eta hor, hartako hori gertatzen da ere, zenta bauzie eguzkia hemen, atmosferak, eta behaz, hementik pasatuz, saietetik pasatuz, umbra zonan sartzen da kolore gorri hori. Eguzkiaren argiak, atmosfera, lurraren atmosferaz zeharkatzen baitu, pasten baitu. Beraz guai, bakarrik, esplikatu nahi dautziet, fiteski, zer diren izarrak. Beraz, izarrak, ulertzen dugun bezala, gehienez, hidrogeno bolak dira, eta erreakzio nuklearrei esker pizten direnak. Beraz, hori da izarren sailkapena, hor normalki eskalan egin haut, lodienak urdinak dira eta tipienak gorriak. Gure eguzkia hemen horren ingurian egoiten da. Da tipienetako bat izarren sailkapenan. Eta beraz, zendako pizten dira zenta bola, animaleko bola horik, beren gravitazioen ondorioz, tinkatzen dira, beraz, presioa sortzen du. Gravitazioak tinkatzen du gas hori bere gainean. Eta mementu batean, bola horren zentroan, gertatuko dena da, presioa eta temperatura hain handiak izan dira, erreakzio nuklearrak piztuko dituela. Eta erreakzio nuklear horiek bereziki fusionezko erreakzio nuklearrak dira. Eta eiten dina da, beraz, energia asko sortzen dila, eta erradiazio presio asko sortzen dila, eta gertatzen dena da, badugu alde batetik gravitazioa tinkatzen dila, gero erreakzio nuklearrek ere pusatzen dute, eta azkenean sistema hori oreka hidroestatikoan sartzen da, behaz oreka atsemaiten du, eta badugu objektu gorputz estable bat, gorputz masibo bat, izar bat deitzen dena. Eta beraz, izar hortan gertatzen dena da, hidrogenoa, elementu errexena, simplena, proton bat eta elektron bat, hidrogenoa fusionatzen da, eta adibidez, sortzen du helioa, bi protonekin, behaz, bigarren elementu ospetsuena unibertsoan. Eta hori, helioa, aurkitua izan da, eklipse bati esker, zen 1878an. Norman Lockyer eta Pierre Jantzenek observatu zuten eklipse bat, eta estudiatu zuten, erakusten bezala, iguzkiaren koroa, behaz, iguzkiaren atmosfera errandezaun. Eta hori ez da biziki zaila da horren ikertzea, ez delaik eklipse bat, zeren eta errandutan bezala,
eguzkiaren argia biziki indartsua da. Eta beraz, gure tresnak itsutzen ditu eta gure begiak ere bai. Eta beraz, egin dutena da, analizi spektroskopiko bat. Eta gertatzen dena, analizi spektroskopikoak egiten direlaik, da arraia espektral batzu agertzen direla. Eta jakin behar da, elementu bakotsak badila bere signatura, eran nahi baita, arraia espektral sekuentzia biziki berezi bat segituko dila. Eta hor, adibidez, lehen aldikotz ikusi zuten helioa, eklipseari esker, eta hartako deitu zuten helium. Eta helio uste zuten eguzkiko elementu bat zela, behaz helio, helioz, greziarez ere iguzkia. Guai, nik hori errandutana ez baita ene ahloa, ez baita ene espezializazioa, nik gehiago erlatibitate orokorra ikertzen dut. Eta guain gravitazionalak. Beraz, entzatzeko gira, ikustea zer den, zer gaiten din teoria horrek. Zeren eta badu zentzua ere, gertatu zen, eintzuten esperimentu nagusi bat, erlatibitate orokorrean dako, eklipse bati esker ere. Beraz, espazio denbora, pentsazazio hori oholtza dela, eta xal-xala da. Ez delaik energiaik, ez delaik materiaik, ez delaik pitxik. Holakoa da. Beraz, hor, balin badut izar bat, unibertsoaren bestaldean, bere argiak hartuko du bide xuxen bat, xal-xala balin bada. Eta guk gero, bertzaldean ere, ikusiko dugu argi hori, gure begia joiten dena, izarren argiak gure begia joiten dena, eta beraz, dena xuxen bidaiatzen du, zeren eta espazio hori xahala da. Guai, ezartzen balin badut, teoriak zer gaiten du, ezartzen balin badut eguzki bat, ala gorputz masibo bat, espazio hori makurtuko da. Eta makurtzen delaik, zer nahi du, izarren argia, espazio denbora makur hori pastuko dutelaik, zeharkatuko dutelaik, ez dute bide xuxen bat hartuko. Zen eta hori espazio konko hori hartzen dilaik, bestaldiat heldu da, baina ez ber posizioan, zeren eta hartu du bide makur bat. Eta hori aurre ikusia zen erlatibitate orokorrean, behaz Einsteinen teorian. Eta behaz, nola baliatu dute eklipsea efektu horren ikusteko? Bakarrik izarren posizioa begiratuz. Beraz, biziki untsa denboran ere, biziki untsa bazakiten nun ziren izarrak eta neurtzen zuten zehazki izarren posizioak. Eta neurtu nahi zuten aldatzen denez eguzkia izarren ondoan pasatzen zelaik. Baina hori, berdin, sobera indartsua baita eguzkiaren argia, ez da pitxik ikusten, ez da ezer ikusten. Argiak, izarrak desagertzen dira eguzkia pasatzen delaik. Ikusi duzie, egunaz eta gauaz ez da berzerua ikusten. Beraz, zein dute, baliatu dute eklipsearen fenomenoa, ikusteko izarren posizioa, zautzen dituzten behaz izar horiek eta beren posizioa, eta normalki frogatu nahi zuten eta neurtu nahi zuten beraz posizio horik aldatzen zirela. Eta bai ikusi zuten, hor bauzi artikulua, behaz 1929 eta hori izan zen froga biziki nausi bat eta biziki garrantzitsua erlatibitate orokorrean dako. Zeren eta tarte hori, behaz, posizio normala eta eklipse posizioen arteko tarte hori, distantzia, zinez biziki zehazki aurre ikusten zin erlatibitateak. Beraz, egan nahi du, bai ikusten aldela, hor, espazio denboraren makurdura. Hor badituzie adibide batzu ere, behaz, irudi horik,
Hubble teleskopioak artiak, eta hor bauzi galaxia biziki masibo bat, hor zentroan, baina lehen planuan da, guk ikusten dugu gure teleskopioarekin, eta hor, atzean, bazen galaxia spiral bat urdina. Eta guk hori uste dugu dela, baina ikusten duzi, gravitazio lente efektu horrengatik, ez da galaxi espirala ikusten, zeren eta bere argiaren bidaia makurtzen da, bidea makurtzen da, eta beraz ikusten dugu zirkulu hori, zeren eta espazio denboraren makurdura ikusten dugu argazki hortan. Eta ez da, egiazko argazki bat da, beraz, harrigarria da, ene ustez, ez dakit zinez begi hutsez ikusten aldela hori, teleskopioekin bakarrik, beraz, gauza biziki edera da. Eta han dauzie beste adibide bat, Smiley lentea deitzen dena, ikusten duzien bezala, eta ulertzen duzie, zendako Smiley deitzen den. Beraz, gravitazio uhainak ikertzen. Hau da ene gaia, beraz, bi hitz bakarrik fiteinen dut. Beraz, badirelaik sistema binarioak, bata bertzean ingurian orbitan nahi direnak, gertatzen dena da makurdura hori dinamikoa bilakatzen da eta zabaltzen da unibertso osorat. Eta zinez, pentsatu behar duzie, espazio denbora ikara bat dezala, ez da lurrikara, baina espazio denbora ikara, eta muitzen da eta ikaratzen da, eta guk efektu hori neurtu nahi dugu. Eta aurre ikusia zen, deia, Einsteinek erten existitzen zila 1915, eta lehen aldikotz ikusi ditugu 100 urte berantago, behaz 2015. Eta hori, ono izan da froga biziki importante bat astrofisika indako, zeren eta seinale mota berri bat baliatzen alda gaur egun astronomiaren egiteko, zen eta lehen bakarrik argia begiratzen ginen, eta fotonak eta erradiazio elektromagnetikoak, baina hor, baliatzen alditugu ere uhain gravitazionalak. Eta tresna horiekin ikusi ditugu, behaz, dira interferometroak deitzen dira, ikusten duzie beso hori, biziki luziak dira, 4 kilometroko besoak, eta beso horren barnean bada laser bat. Eta ze gertatzen da, bakarrik, uhain gravitazional bat pasatzen delaik, zaharkatzen dilaik tresna hori, beso horik izariz kanbiatuko dira, luzetasunaz kanbiatuko dira, zeren eta espazioa ikaratzen da, espazio denbora ikaratzen da, eta efektu hori biziki ahula da, hartako behar dira beso biziki luzeak, sensibleago izaiteko efektu hori. Baina, erreiteko, 100 urte berantago, beraz, errelatibitate orokorrak arrazoin du, ono, bon. Eta, ez dut denbora sobera pastuko, baina nik bereziki ikertzen dutana da pulsar timingarri, errandin bezala orkestenean. Eta, beraz bai, gauza lan bera egiten alda, ber lana egiten alda, pulsarrekin, beraz, laser besoin ordez, ikusten aldira, pulsarrak, beraz, pulsarrak dira izar mota berezi bat, bizike egonkorrak dienat, beren itzulietan, eta berezitasun hori baliatzen alda erloju bezala, eta erlojuekin neurtzen alda espazioa eta denbora. Eta beraz, berezitasun hori baliatzen dugu guk, espazio denbora ikara horiek neurtzeko. Beraz, azken gauza bat, zene ustez, interesgarri polita dena, da abereek ere, beren portaera kanbiatzen dutela, animalek, beraz portaera kanbiatzen dute, konportamendia. Eta ikertu dute Amerikan, Kolumbiako zoo batean, eta uste dut hemen erten dila, 17 abere desberdin ikertu dituztela, eta iduridu adibidez xoriak isiltzen direla, guk ikusiko dugu, entzunen dugu hori, xoriak isiltzen direla,
Beraz, egun xoriak isiltzen dira, eta gau xoriak hasten dira kantuz. Beraz, uste dute gaua dela zinez, eta beren portaera kanbiatzen dute. Baina, usu gertatzen dena da, adibidez, siminoak eta gorilek eta erakusten dute estresatzen dira eta hasten dira uiuka eta holako konportamendu bitxiak badituzte, baina gu bezala, ez baitugu esplikatzen. Eta, bazen, beraz, Galapagoseko tortugak, baute konportamendu biziki berezi bat ikusi dutena, eta behaz gertatzen dena, eklipse bat badelaik, Galapagosen emaiten dute animaleko besta, iduriz. Hala. Bai, finitzeko, eklipse bonus bat, bakizue badugula robot tipi hori, robot tipi hori, Perseverance deitzen dena, eta Marten gainean ibiltzen dena, eta gauza hainitz neurtzen ditu. Eta ikusi du Marte eklipse bat, beraz, Marteren satelitea eguzkiaren aintzinean pasatzen delaik. Eta hori egiazko bideo bat da ere, eta ustuz polita da ikustia. Alta bon, biziki itzuzia da patatoide hori, ez da gule hilarria bezalakoa. Ikusten, hala, eklipse bat Marten, egiazko bideoa da, berriz egiten dut, ez da faltsua. Bon. Hene ustez, ederrago izan da hilarriaekin. Hala, hene azken ohar bat, beraz, eklipseari zo, beraz, kasu zirkasu, kontuz, zenta zegertatzen da eklipsea hutsez begiratzen delarik, beraz, retinopatia bat ukaiten alduzie, beraz, zer da, biziki erresa da, zien retina erretzen duzie. Eta erretzen duzielaik, bizta galtzen alduzie, beraz, kasumazio horrekin, zen eta ultra-ubelek eta infragorriek sartzen dira begian, eta retina, beraz, zien argi errezeptoriak erretzen dituzte, eta ukaiten aldituzie betiko kalteak, eta bakarrik segundu batzu begiratuz erretzen du begia, beraz, kasumazio zinez horrekin, eta normalki banatuko ditugu betaurreak, eklipseain begiratzeko, hitzaldi horren finitzean, beraz, ukaiten aldituzie, eta ikusten bauzi, ziurtapen berezi bat behar dituzte betaurre mota horik, eklipse betaurrekoak, eta ISO 12-8-2 ziurtapena erakutsi behar dute. Ez baitute hori erakusten, erran nahi du, ez dutela balio eklipseain beratzeko. Beraz, luneta betaurre normalak ere, eguzki betaurrekoak, ez dira baliatu behar eklipsearen ikusteko. Begia erreko duzie. Eta gainera bada gauza berezi bat ere zen, da retinak ez duela min errezeptorerik. Beraz, erretzen zira, baina zure gorputzak ez da hartzen. Ez da uzu erraiten erretzen aiziela, zenta ez du senditzen mina. Beraz, gaizki erretzen alda, ohartu gabe eta bakarrik sintomak senditzen dira urte batzuen buruan. Beraz, berriz, kontuz. Hala, bon, azken irudia, hala agiriko baita, eklipse osoa, eta behaz, 1000 esker entzunik, eta galderak balin baituzie, ni horniz, harraposteko. Galderarik baduzue? Eske dena superargia azaldu duzu.
espero dut ez dela problemarik izan ene euskararekin. Euskalkile ulertzen zen, bikain. Ez denak elgarrekin, Bueno, mila esker, Mikel, oso ondo, euskararen beldur hori zenuna, oso polita. Esan duzu, orain iritsi zaela DIPZ-era, eta zein da zehazki egiten duzun lana? Egiten dudan lana. Bai. Esplikatu dut, Bueno, bai, baina ze egiten duzu, ordenagailu kuantiko horrekin, Bai, beti ordinagailuaren entzinean. Guk ez ditugu teleskopioak unkitzen sekulan. Dira talde batzuk, hortaz okupatzen direnak, baina guk bakarrik datuak hartzen ditugu internetait eta ordinagailuan bakarrik grafikoak begiratzen ditugu. Programazioa, matematika eta grafikoak. Hori da gure bizia. Eta hitzaldiak eman batzutan. Bueno, galerarik ez badago, eskerrak emango izkiogu denon izenian, eta esan bezala hemen dauzkagu betaurrekoak ekarri dizkigu, eta banatuko ditugu, bai? Mila esker. Belatza airean gora egan doa, hegaldiaren lorratza zerote da, denbora metatutako arbasoen ondarea. Zuaren zugarrak errautz bihurtuta, Mero azperena zerote da, izan ginen arena eta